Zortziak eta hogeita mabos minutu, Arnaldo Tegi, Euskal Herria Bilduko koordinatzaile nagusia, egun hon dizula. Egun hon. Gaur labiren bileran erabaki behar dute, COVID-ari aurre egiteko neurriak arindu ala ez, EH Bilduren iritziz horretarako unea da, edo eguberriak ateioka ditugun honetan ere bagian pixkat itxarotea hobe. Nik uste dut zentzudunak izan behar garela, ez? Eta EH Bildu lehenengo momentutik, pandemia hasi zenetik, gu izan ginek lehenak, ez dago txampona jartzeko gure buruari, baina esan genuenak ez geundela gripe arrun baten aurrean, gauzak oso serio hartu behar zirela. Nik horretzen dut Euskal Herria Bildu Gasteizko parlamentuan, uste dut otsaila bukaeran ja kaldera bat egin ziola. Gobernuari esan ez ea prestatuta geunden Txinan gertatzen ari zen pandemia honen inguruan. Otsailan. Gero fase ezberdina pasatu izan ditugu, gu konfinamendu gogorraren aldeko apustu egin genuen, baina egin genuen apustu ez konfinamendua gustatzen zaigulako, baizik eta esan genuen, bueno, konfinamendua erabili behar da prestatzeko deseskalada ongi egiteko. Deseskalada gaizki egintzen, ez ginen prestatu horretarako, eta orain ditugun datuak. Galdera da, zerbait ikasi dugu, konturatu gera mobilidade soziala eta zenbait ekimen kurba goruntz jotzen dutela, bai, mundu guztia daki. Orduan, horren aurrean, nik uste dut, zuhurtziarekin jokatu behar dela, eta hemen arazo bat dago, nire ustez oso larria dena gure ustez. Ez? Bata da, bueno, jakin izan dugula datuen inguruan, badagoela akats bat, eta nolabait ere hori izan daiteke akats bat, ero nahi tagindako zerbait. Eta konseilariak horretan ere, ba, gauzak argitu beharko ditu gaurko komisioan, eta bigarrenik, hemen, badago nolabaiteko erabaki bat sektore batzuk sustengatzeko ekonomikoki. Osea, afera ez da tabernak itxi behar dira, tabernak itxi behar dira eta sustengatu behar dira ekonomikoki. Eta hori da Merkelek egiten duna. Eta zentzu horretan nik esango nuke gabonak direla ero ez direla hemen osasun publikoaren arazo bat dago. Nik gauza bat esate jo jendeari. Osasun gintzako langileak oso nekatuak gaude. Ni baditut ondoan. Oso nekatuak gaude. Eta nik jendeari eta administrazio publikoari gauza bat eskatzen dio, baina gehien bat administrazio publikoari. Zuarekin ezin dugu jokatu. Hemen orain, 200, 300, 400 kasutan gaude 1000 biztanleko 14 egunetan. Deseskalada egin genuenean, hogei zeuden. Bueno, ia 10 koiztu egin dugu hori. 10 koiztu hori esan nahi du, adibidea jartzearren, kursaleko zubiaren ura asko ze altuago dagoela eta asko ze erratzago desbordatu daitekeela. Ordun, zuhurtzia mesedez eta sustengatu kaltetuak diren sektore ekonomikoak. Hori da errezeta. Laguntza gehiago alegia, edonola ere akatsa irudituko zaizue tabernak irekitzen baldin badira. Komplikatua da hau esatea, zatek ematen duk ostalaritzaren aurkako neurriak eskatzen ditugula. Inork ez du ostalaritzaren aurkako neurriak hartzen, bai, batzuk bai hartzen dituzte, itxi eta laguntzarik ematen ez dutena. Guk sustengatzearen aldeko apustu egiten dugu. Hau da, itxi behar balin badute sustengatu egin behar dira. Eta hori da egiten ez dena. Horren trukean, berriz ere ematen du, egingo dutena da, bueno, guazen berriz ere irekitzera zatitxo batean. Eta hemendik hilabete batetara itxiko ditugu berriz. Horrek ze motatako estabilidade ekonomiko, emozional eta personala ematen di langilei. Bate, ezerrez, orduan, ez da asko zobeagoa esatea, behitu, badago diru publikoa, momentu honetan, zorpetzerako aukerak badaude, lehen etzeudenak, orain, zorpetzerako aukerak badaude. Urkullu lehendakariak eta baitaren Nafar gobernuak erabaki dute zorpetze maila 2,6an egotea, baina ez da derrigorrezkoa, 7an ere egon daiteke. Eta horrek ez du esan nahi nola baitare zorpetzea dela politikariko berena. Baina badago nondik diru ateratzea. Afera da diru hori zertan erabiltzen dan. Eta kontxo, jendeak ikusten duna da, Donostiko metroan, ez dakit zenbatetako desbiazio presupuestaria egongo dela, eta horretarako dirua badagola, eta sekulako aurkikutza indutela gure lidergo nazionalara ematen duten agintariak, eta da kontxo, kontxaren ondoan area omen dago. Ongi, hori ez egiten hasi baino lehenago horrak. Zalu, jendeak ikusten duena da, hemen dirua badago, bankuak erreskatatu ziren. Enpresa hondiak erreskatatzen dira. Infrastruktura hondierako
dirua badago, ostalaritzarako ez dago, denda txikitarako ez dago, autonomentzat ez dago, hori da galdera. Datuak aipatu dituzu, Osakidetzak zuzendu egin baitu azken orduetan, bigarren olatuan bai. Edo azken bi asteetan izan den erietxeratzen kopuru hori, ez dakiz zer balorazio egiten duzuen, eta azalpenak eskatuko te dituzuen. Bai, gaur bertan azalpenak eskatuko diogu kontseilariari, gaur asteazkena da eta asteazkenetan komisora etortzen da, eta beraz gaur eskatuko ditugu azalpenak, guretzat oso grabea da. Akatsa dela esaten dute orain, baina nik zalantza bat badut, zeren eta esan dute kriterioak aldatu egin dituztela. Eta orain dela aste batzuk esan zituzten kriterioak aldatu dituzte, orduan ja ez dakit akatsa den ero ez. Jarraitzen baldin bada Rebeka Uberak, gure parlamentariak egindako txioak, aspaldi esaten ari da ja, datuak ez datozela bat. Osakidetzatik heltzen zaizkigunak eta administrazioa egiten dira. Bueno, nik ez du prejuzgatu nahi, ze gertatu nerez. Gertatu balin bada oso larria da. Zen eta transparentziaren kontrako eta giaren aurkako posizio bada. Ikusi behar da, lasaitasunez, guretzat larritasun handia du, baina ikusi beharko da, kontseilariak zer esaten duen, akatsa den ero ez den, eta gu beti planteatu izan dugu argi eta garbi guretzat funtsezkoa dela jendari egia esatea. Oso, hau ez da broma bat. Eta batzutan ematen du broma baten aurrean gaudela. Jendea hiltzen ari da. Eta, bueno, momentu honetan pandemiak 100.000 pertsona infektatua ditu planeta osoan. EAE, hiru probintzietako komunitate honek, hilkortasun tasa bigarrena du Europan, Belgikaren atzetik. Hau ez da broma bat, orduan. Nik eskatzen dudana da, lehenik eta behin autoridade publikoei. Osea, autoridade publikoak ezin dituzte gomendioak eman, barkatu, autoridade publikoak erabakiak hartze dituzte. Gomendioak emate dituzte psikologoak, baina autoridade publikoak ez. Eta gero horrek, gainera egiten denean, balio du gero jendeari kulpa botatzeko. Orduan, orain, hartzen baldin badira neurri batzuk, esan da, gomendatzen dugu hau ez egitea eta hau ez egitea. Bueno, gero pikoa urtarrilaren bukaeran otsailean gora jotzen baldin badu, zeinena izango da arrua jendearena. Ez ez, autoridade publikoak ez dituzte sugerentziak egiten, erabakiak hartze dituzte. Batez ere, krisi honi aurre egiteko, Jaurlaritzarekin kesu agertu zen oposizioa, interlokuzio falta salatuta, Iñigo Urkullu lehendakariak bilera erronda abiatu zuen, une honetan nolakoa da harremana Jaurlaritzarekin? Ez dago harremanik. Eta gaur jakingo dugu, ba, zuek dakizuen ordu berean, zer erabaki hartu dituzten. Ez dakigu zer erabaki hartuko dituzten. Bo, gauza bera gertatzen da aurrekontuarekin. 15ean aurkeztuko dute, guk ez dakigu zer. Orduan, guk pandemia honetan ere, askotan salatu dugu termino politikoetan eta respetu guztiarekin, hemen badagola gobernantza ero gobernu eredu bat guk konpartitzen ez duguna. Da, izugarria da, halako pandemia baten aurrean egotea eta oraindik ez gera bildu mai batean eragile sozialak, ekonomikoak, sindikatuak, industriako jendea. Guretzat izugarria da. Hemen norbaitek erabaki egiten du eta gero komunikatu egiten du. Gaur Labik erabakiak hartzen ditunean igual WhatsApp bat bidaliko digute. Ez dakigu, batzutan bidaltzen dute eta beste batzutan ez. Bueno, hori norbaiteri normal iruditzen bazaio guri ez. Gauza bera gertatzen da Europar funtsekin. Esaten duguna da, ontxo, mundu guztiak badaki Europar funtsak baduela garrantzia. Gaur Pedro Azpiazuk aurkeztu behar duenez, ez dakizu ezer. Ez dakigu ezer. Eta afera da, nik jendari ez, galdera bat egite jot, eta oso horretza da erantzuten, ez? Eta da, sekulako dirutzak akotxen artean emango du Europako funtsak, eta kontuz, Europako funtsak oso garbia dira zidu zertarako da dirua, eh? Abidera handiko trenaren zatez da dirua, eh? Dirua da transizio digitalentzat, transizio ekologikoarentzat, kohesio sozialarentzat, osasungintza, hortarako da dirua. Eta horren inguruan egin behar dira proiektuak. Gure galdera da, pandemiaren erdian egin genuen planteamendua, eta da, kontxo, ez da oso logikoa, bai Nafarroan eta bai EAEN, mai bat osatzea, alderdi guztiak, batuak, unibertsitateak, zientifikoak, industrialak, sindikatoak, aurre egiteko ni, guri irutzen zaigu, bai ez, ez dute kasurik egin. Bueno, goazen funtsetara, ez zan logikoa izango. Ereduan ados ez bagaude ere, gutxienez proiektu batzuen inguruan, gutxienez proiektu estrategikoak izan daitezken batzuen inguruan, alik eta alderdi guztien gehientsu batek
EAEN eta Nafarroan ados jartzea eta Madrilera adostasun horrekin jutea proiektu horrek ateratzea, ba hori da gure proposamena, uste dugu zentzu arrunteko proposamena dela. Abiadura handiko trena aipatu duzu eta estatuko aurrekontuak osorik babestuta, abiadura handiko trenarentzat edo erregetxearentzat jasotako diru partidei babesa eman izana leporatu dizuete, kontraesana eragin dizue horrek? Ba ez, bueno, egia da hori leporatzen gaituztenak 40 urte luze egon direla hori babesten, ez, baina nik uste dut aurrekontuen inguruan hausnarketa egiterakoan egia da gu lehen aldiz eman diogula baiezkoa aurrekontuei Madriden. Baina gauza asko gertatzen ari dira lehen aldiz Madriden. Eta guk uste dugu aurrekontuen hausnarketa egiterakoan ezin zaiola reparatu begi bakar eta begi oker gauza batzuei. Eta azaldu egiten naiz. Lehen aldiz badago gobernu bat Espainiar Estatuan, bigarren errepublikatik ona koalizioa. Ez da sekulan gertatu 40 urtetan. Koalizio horretan bada alderri bat, Euskal Herria nazioa dela onartzen dula. Eta baita ere erabakitzeko eskubidea. Beti ere teorian, beti ere teorian berriro errepikatzen dut, baina onartzen du nazio bagarela, eta esaten du, kontxo, erabakitze eskubidea dela, eta itaunduta egin behar dela, ero ariketa hori itaunduta egin behar dela. Kontxo, hori bada nobedade bat, hori orain arte zan, beraz, lehenengo aldiz hori gertatu egiten da. Ze gertatzen da ere lehenengo aldiz. Orain arte, transiziotik ona bipartidismoa zegoen estatuan. Burdun, PSOEk irabazten zuen, edo PPek irabazten zuen. Esan dezakegu demokrazia formal batean bizi ginela, eta akats handiko demokrazia formal batean. Orain, gobernu hau erortzen badin bada, alternatiba ez da eskubi tradizional formal bat. Orain, eskuin muturra da. Hori lehenengo aldiz gertatzen da 40 urteetan. Beraz, broma gutxi horrekin, orain alternatiba da Abascal izatea, barne ministroa, eta Ortega Smith defensa ministroa. Horrek esan nahi duen guztiarekin. Hori lehenengo aldiz gertatzen da. Eta gero badago guretzat definitiboa den argudioa, ez? EH Bilduk eta Eskerrak babesten dituztenean aurrekontuak behitu ze kalapita montatu dan Espainiar Estatuan. Militarrak barne. Esan ez hemen jokoan dagola batasun nazionala. Hori PNVek sinatzen zuenean, etzen gertatzen. Eta beraz, hori da definitiva. Eta azken... Deseroso ikusi duzu orduan akordio honekin Eusko Alderdi Jeltzalea? Deseroso? Ez, bueno, nik uste dut hor... Egin berean ukatu duzu eleia dagoenik. Kompetentzia egiten guk, Mertxaizpuroa gure bozela maleak soriondu egin zitun PNVkoak bere emendakinak atera zituztela du. Guk ez da gau kompetentziarik horretan. Hau da, gu ez goaz lehiatzera horretan Madridera, nahiko genuke denak algar jutea gauzak ateratzea Europako funtsekin bezala, ez? Baina garbi dagoena da Espainiar Estatuko politika gintzan ezberdin irakurtzen dela PNV bazten duenean gobernu bat, ero EH Bilduk eta Eskerrak egiten dutenean, nahiko gana horrena, eta usteko bakarrik hau argitzen, guk ez genukan pentsatuta erretetxeari, abiadura handiko trenari, defensari eta barne ministeritzari baiezkorik ematea. Baina gauza bat gertatu zen bezperan, eta bezperan gauza oso bitxi bat gertatu zen. Eta izan duzen PP, Vox eta Ciudadanos Eskerraren emendakinaren aldeko bozka eman zutela. Zeintzen arriskua, zen eta bazeuden emendakinak erretetxearen kontra, defensaren kontra, eta bar. Arazoa zen, PP, Vox eta Ciudadanos funambulismo politiko eta parlamentari egiten bazuten, eta horren alde kontra bozkatzen balin bazuten, hankaz gora zihoaztela aurrekontuak, eta horren erabaki genuen, hori ekiditzeko, ba, horrela bozkatzea. Hori da dena. Militarren adierazpenak aipatu dituzu, gehiago espero dituzu aurrerantzean? Ba, ez dakit, baina kezkagarriak badira, ez? Eta uste dut kontuan hartu behar dugula, nolabait ere tutelatua den demokrazia batean bizi garela euskaldunak, ez? Ego Euskal Herriko euskalduna bederen, ez? Eta galdera da, 2020an alako gauzak esateko kapaz baldin badira, transizio egin zenean ze gauzak esaten zituzten. Nola egin zen transizioa hauekin? Zen eta hori esaten da, ez, erreserban daude. Ja, baina bendala mar urte, hau ziren ejertzito demokratiko baten buruzagiak, ez? Eta horrek, nire ustez, oso agerian jartzen du ze motatako transizioa eduki dugun Estatu Espainolean. Eta nortzuk, eta nori ematen dion arrazoia egiten genuen, bere garaian egiten genuen, azterketa. Hemen etzen hausdurarik eman frankismoarekin, eta frankismo inkrustatuta dago, armadan eta judikaturan. Eta horrek esan nahi du, esaten denean, erregimena aldatu behar dela, pues hori aldatu behar dela, erregimena, horiek dira,
eta tribunal gorenean daudenak, eta komunikabide batzuetan daudenak, eta bar. Beraz, bueno, nire galdera da, jo, euskaldunak, noiz arte biziko gea estatu batean, nun ja ez dute gure arriskuan jartzen hipotekatzen gure kultura, gure hezkuntza, gure hizkuntza, gure ekonomia, ez? Eske gure askatasun demokratikoak ere, ba, nola baitera arriskuan jartzen dituzte, ez? Tardun, horregatik era gero eta independentziala zale handiagoak. Estatuko aurrekontuen babesa defendatu duzu Euskal Errepublikaren aldeko urrats gisa. Garatu dezakezu gogoeta hori? Bai, guk uste dugu gu independentista gara eta Euskal Errepublikaren aldekoa gara. Eta momentu honetan ikusten dugu egoera bat, non lehen azaldu egin dute, koiuntura historiko oso zail batean gaude, ez bakarri pandemia sanitarioagatik, ez da pandemia sozial eta ekonomikoagatik, eta guk arriskoan ikusten dugu Espainiar Estatuan badagoela estrukturalki tendentzia bat atzera egiteko. Eta guk ez dugu nahi hori gure harriarentzat, guk ez gaude pres okerrera juteko. Okerrera jutea ez da hobetzea, okerrera jutea da. Orduan, guk uste dugu fase historiko honetan tokatzen zaigula erreakzioa gelditzea. Horrek ez du esan nahi uste dugula gobernu honek demokratikoki soluzionatuko dula arazo nazionala, ikusiko dugu. Esaten duguna da, halako gobernu batek ez badio irtera ematen arazo nazionalei termino demokratikoa da, ez dago Espainiar Estatuan gobernurik, horri aurre egingo diona. Eta orduan euskaldunak erabaki bat hartu beharko dugu. Eta zentzu horretan esaten dugu Euskal Errepublikaren bidean, ba momentu honetan autokatzen dela. Euskal Errepublika Nafarroa barne hartuta? Ze duela gutxi, entzun diegu Bakartxo Ruiz eta Joseba Asironi ere esaten, ba, Nafarroko estatus politikoaren eztabaida egin gabe dagoela. Bai, eta uste dugu, bueno, guk politikoki kursoa hasi genuenean nik aukera izan nuen esateko datozen urteak gutxienez hiru faktoren inguruan irakurriko ditugu. Bata da Trumpek irabazten duen ero ez, bigarrena txartoa aurkitzen den ero ez, eta hirugarrena da Kataluniako faktoreaz. Bueno, otsailean hauteskundea dauden Katalunian, eta ikusiko dugu ze gertatzen den, ez? Eta zentzu horretan, bai uste dugu oso importantea izango dela ikustea, ea kapaz garen ero ez, Espainiar Estatuan halako gobernu batekin, lurralde ereduaren inguruko osnarketa irekitzeko. Guk ez dugu pentsatzen egongo denik gobernurik Espainian onartuko denik eragitzeko eskubidea. Baina, bueno, akatalanek ez zuten eta erabaki zuten, eta eskoziarrek ez dute onartua printzipioz eta eragiko dute. Baina bai irekiko dela eztabaida hori. Orduan, guretzat funtsezkoa da eztabaida horri ego Euskal Herritik aurre egitea, ez hiru probintziak alde batetik eta Nafarra bestetik. Gero, noski onartua, bakoitza baduela bere nortasun propioa eta bere bide propioa. Eta ikusten duzu aukera bide hori egiteko Euskal Herri Jeltzalea lagun hartuta? Ba, guri gustatuko litzaiguke. Zen eta bestela, ze gelditzen zaigu. Lehen aipatu izan dut, parean daukagun estadua, termino ekonomikoetan, termino politikoetan, da dena. Hipotekatzen gaitu termino guztietan. Gainera, badago tendentzia struktural bat hor atzera juteko. Eta zentzu horretan, pentsatu beharko genuke herri honentzat oberena zer den eta nola babesten ditugun gure eskubideak eta gure semealabak eta gure bilobak eta gure etorkizuna. Eta guk uste dugu hori burujabetzat bidetik egin behar dela, ez dagoela beste modurik. Hori zaila da, pazientziaz egin behar da, eta badakigu koste handiak dituela, baina nik uste dut ez dagoela beste alternatibarik. Orduan, gu bere garaian akordio bat heldu ginen, akordio batetara heldu ginen PNV berekin, gero PNV beste motatako akordio bat egin zuen, baina nik garbi daukatena da Kataluniak irekiko duela eztabaida hori. Eta orduan, euskaldunak erabaki beharko dugu eztabaida horretan, nola egon nahi dugun eta zer proposamenarekin egon nahi dugun. Datorren astean onartuko du Eusko Jaurlaritzak aurrekontu proiektua, berez Euskal Herri Jeltzaleak eta PS Euskadiko Ezkerrak ez dute beharrik, baina adierazi dute akordio zabala lortzea dela beraien borondatea. Aurrez esan diazu, ez duzuela teirik jaso. Ez. Aukerarik ikusten duzu, nola nahi ere? Ba, gaizki azten geha, borka momentuz ez dakigu ezer, ez? Kuriosoa da, borka askotan esaten digute, eske Nafarroan eta Madriden heltzen zarete akordioetara, kontxo, baina eske gu Nafarroan eta Madriden lehendik hitz egiten genuen aurrekontu iburuz, ez hemen ez dugu hitz egiten. Un amabostean aurkeztuko dituzte eta ez dakigu ezer. Ongi, oso manera politia da azteko.
Eta azkenean izango da tragala bat, pues hau da dagoena, ez dago dirurik, eta horren esaten duguna da, zuk orain badaukazu, badago alde batetik gauza bat egin beharrekoa da reforma fiskala, hori ez dute egin nahi. Vale. Baina orain bigarren tresna badaukagu termino finantzieroetan, eta da zorpetzea. Osea, Europak uzten du zorpetzen. Gu beti defendatu izan dugun neurri bat. Eta hemen mundu guztiak esaten zuen oso txarra zela. Eta hori ere oso kuriosoa da kapitalismoan, zen eta jende, gobernuek esate dute oso txarra da zorpetzea, eta gero herritar guztiei esate dute zorpetu, etxa erosteko, oporretara juteko, osea, oso kuriosoa iruten zaigu hori. Baina hain zorpetzerako aukera dago. Hona esaten duena da, zenbateraino zorpetu behar gera? Ba, jendeak behar dituen eskubideak asetzeko hortaraino. Eta hor dago ostalaritza, baina gero zaintzaren adibidez iruditzen zaigu eskandalo bat herri honetan, noiz egingo dugu horren inguruko eztabaida bat. Osea, guretzat eta hori askotan esan dudet eta bueno, errespeto guztiarekin esaten dut, gu ezkerrekoa gera, sozialista gera eta guretzat garbi dago gauza bat eta da guretzat immorala dena da gure zarrekin edo hezkuntzarekin edo osasungintzarekin negozia egitea. Ja sta. Guretzat etikoki hori bai dela reprobablea. Hor behar dela ibilbide etikoa. Eta hori esate duguna, horri administrazio publikoak babestu behar ditu. Eta diru atera behar du horretarako. Bi modu daude. Reforma fiskala eta zorpetzea. Ba, guazen biak erabiltzera. Jaurlaritzaren aurrekontu proiektua, Elkarrekin Podemos gertuago ikusten duzu? Ba, ez dut uste, zeren eta pasaden aurrekontuak sinatu zituzten, bota zituzten. Orduan, ez tutuzte hori horrela sortatuko denik, ez? Bueno, beraiek eskubide osoa dute hori egiteko. Orain esaten dute akordio oso zabala nahi dutela, kuriosoa da, porque behar gintuztenean ez zuten nahi, eta orain ez dut gaituztenean behar nahi dute. Gu presekongo gea, mai gainean gure proposamenak jartzeko, eta ados egongo gera eztabaidatzeko. Eta gu gauza bat bakarrik eskatuko dugu da. Diru atera behar da, jendeak dituen, beharrei aurre egiteko. Jendearen beharra jartzen baldin badira erdian, gu pres gaude, horretan ere akordiotara heltzeko. Espainiako gobernuak bezala zuek ere ukatu duzu aurrekontuen gaineko negoziazioen baitan espetxe politikaren ingurukoak egon direnik. Baina negoziazio horretaz arago badago interlokuziorik gai horren inguruan? Bueno, guk interlokuzio orokorra daukagu mundu guztiarekin, eh? Osea, baina hori da beste gauza bat askotan azpimarratzen duguna, ez? Batzuk deskubritzen dute guk harremana daukagula Partido Socialista. Nin ere bizitza osoan ez du besterik egin Alderdi Sozialistekin itzite, baina PP-reko batzuekin ere bai, eh? Eta esan nahi dut hori irekita dago. Eta guk alorpen itentzarian gauza bat esaten dugu, oso simplea. Horren esaten da, gerturatze politika bat hasi da. Ja, baina hasi baldin bada, eta guk horretan zalantza handia daukagu, ez da gauza batzuk egin dira, eta hori ere maikainan jarri behar da, da, bere garaian, urrutiratze politika batera egizutelako. Ze eskatzen dugu politika penitentziarian? Politika penitentziaria arrunta aplikatzea gure presoi, jazta. Gaur entzun dut, ez dut gogoratzen abizena, niebla uste du dela gaur epaiketa hori hasiko da, bai, hasia niebla, bai, jozutelako eta hili gintzutelako. Eta pentsatu dut, eta ni ez naiz punitibista, ni kartzela ez dut nahi inorentzat, baina, bueno, akatu egintzun tipoa. Homen eskabatekin hitz egiten ari zelako, eskaera 12 urtetakoa da, bai? Herri honetan, kajero bat, erretzeagatik, jendeak 15 urte pasatu dituk. Hori da gertatzen dena, hori esaten duguna da, guazen gauzak, termino ordinarioetan egitera. Alor soziolaboralean eta sozioekonomikoan, gobernuari esaten duguna da, kontxo gutxienez kumplitu zuen programa. Kumplitu zuen programa. Guk bere garaian erreforma laboraleako bere neutralizaziorako akordio bat egin genuen. Kumplitu. Eta eskatzen ari garen bakarra da kumplitu, esaten dezutena. Aurrekontuen negoziazio betean lehen lerrora aterazen bestea da Jon Iñarrituk Boxeko ordezkariari eta aita hil zion Boxeko ordezkari bati esandako. Hori keinu pertsonaltzat hartu behar da? Bai, horrela planteatu zuen bera gainera, ez berak esan zuen berak pertsonalki bere garaian hartutako erabakia izan zela errefusatzea ekintza hori, eta bai, pertsonala zen. Alatare esan nahi dut, termino humanoetan, EH Bildun denek konpartitzen dugula sentimendu hori, empatia sentimendu hori,
eta nolabait ere elkartasun hori edozeinekin, baina edozein motatako biolentziaren biktimekin. Besterik da ze adjektibo erabiltzen diren eta hori. Baina bai, termino pertsonaletan egin zuen. Aldiz, Mertxaizpura Ernest Jukeko omenaldian egon zen, guk horrela erabakita, baina ez da kritika bat inarrituri, da, berak esan zuen pertsonalki, eta nik termino humanoetan esaten dizudana da, ez dagoela inor, bildunez ezkera bertzalean, termino humanoetan ez duena bat egiten halako adierazpenekin. Auzitegi Gorenak bateragune izango du berriz ere mai gainean, imaginatzen duzu zure burua berriz ere akusatuen aulkian? Imaginatzen dut eta zer gauza espainolekin, eta oso kuriotsua iruditzen zait, zeren eta termino juridikoetan astakeri bada. Ez naiz luzatuko honetan, ez? Baina, bueno, pertsona bat ezin daiteke bi aldiz juzgatu gertaera berdinagatik, baina eske Estrasburgek oso argi uzten du egitekotan bigarren epaiketa bat guk eskatu behar dugula, eta oso argi dago gainera Espainiar Estaduan Estrasburgeko sententziak errebisio rekursoan ikusten direla, eta errebisio rekursoan fiskalak etzun hori eskatu, eta beraz nuloa izan zen. Orduan, bueno, akatsez beteriko gauza bada. Orain, tribunal gorenean gaude, Espainian gaude, lehen itzein dugu militarrak egindakoari buruz. Orduan, agian norbaitzuk badute berriz ere gogoa, batzuk zirkulazio politikotik ateratzeko. Eta hori da gure zalantza. Eta egiten diren adierazpen batzuk, marraskarenak bezalakoak, edo komunikabidez konkretu batzuk egiten dituztenak, gu guzti horiek lotu egiten ditugu. Berriz ere molestatzen ari gara. Lehen, borroka armatua ekuazio politikotik ateran nahi genuelako, eta orain, ba nolabait ere, gure ekimen politikoak ondorio sakona dituztelako estatu honetan. Ikusiko, eranbaten bagaituzte, bo izango da eskandalo bat, hori juridikoki ez dago sustengatzerik eta babesa eskatuko du. Beste abeste posible dugu ministro konseiluari babesa eskatzea Europako ministro konseiluari. Arnaldo Tegi, EH Bilduko koordinatzaile nagusia, eskerrik asko. Zuei, mi esker.